Egunon, Mikel. Egunon, Arantxa. Ondo, guzia, ondo. Oso Ona eta biltzarra askoz gehiago. Bi galderatxo ditu zuretzat, bale? Lehenengoa da plana, zeuen gure guztien plana diseinatu eta garatu ondoren, 2019an, zer egin dira zein ekintza, implementatu egin dira, eraman dira aurrera. Nik uste dut plan horrek azken finean begirada aldaketa bat suposatu zuela eta modu sistematikoan screening potente bat egin ahal izatea. Eta horregatik kongresuan zehar ezaten genuen identifikazioan egin dugun aurrerapena. 700 ikasle identifikatuta eukitzetik 7.000 ikaslera pasatzeak 10 aldiz bikoiztea esan nahi du. Baina identifikazio horretakako klabea izan da irakasleen formazioa. Irakasleek identifikatu ahal izateko lehenengo formatu egin behar izan ditugu. Urtean 4.000 bat irakasle formatu ditugu. Errez esaten da hori, baina horrek daukan inpaktu hori ikastetxetan bizi da. Alde batetik identifikatzeak eta beste aldetik formatzeak ekarri duena da ikastetxetan praktika onak egitea. Kongresuan ikusi ditugu hainbat praktika eta nik uste dut hori dela planak izan duen inpaktuaren fruitu bat. Maitza edo. Eta ez dira bakarrik ikusi ditugun, edo gaur ikusi ditugun praktika horiek ez dira dauden bakarrak, beste asko dauz, publikatuko ditugu horiek, eta ziur nago ere jardunaldi bat egingo dela. Ez hori da, nik uste dut azken finean beraiek sentsibilizatu ostean, beraiek argia dutela baita ere gauzak ondo egiten ere ari direla. Eta ondo egiten ari diren hori partekatzea asko kostatzen zaigu irakasleoi. Maisu maestroi kostatu egiten zaigu onartzea ondo egiten ari garela eta hori partekatzea. Eta lortu dugu partekatzea. Beraz nik uste notizia ezin hobea dela. Hori da, eta erakustea, hacer visible esaten dugun moduan. Zer ikuste dut batzuetan gustatzen zaigula hori, pentsatzen dugulako gure ez dela inbeste. Eta orduan esaten dugu, ezer, ez dut kontatuko. Eta nik uste dut hori oso importantea dela. Eta gero, zeintzuk dira zuk ikusi dituzun erronkak hemendik aurrera zeren? Lan asko egiten ari da, lan asko egin da, 7.000, gehiago, ikasle editatuta dauz, hori leheneko pausu bat da sentsibilizazioarekin eta formakuntzarekin, baina zein erronka ditugu. Nik uste dut erronka bat identifikatuta geneukela eta hemen ere azaleratu egin duguna izan da, neskak identifikatzeko egiten ari garen egokitzapenak, ze azkenean screening erramienta hori ere ebaluatzen ari gara eta momenturo egin beharreko aldaketak txertatzen ditugu bertan, baina oraindik nazioartean dagoen arrakala hori, hemen apur bat txikiagoa dela esan dezakegu, baina oraindik badaukago arrakala eta findu behar dugu neskei begiratzeko modu hori benetan identifikatu ahal izateko. Eta beste ez dago nuke identifikazioa aurreratzearena dela, ezta? Argi gelditu da zenbat eta lehenago identifikatu, orduan eta lehenago esku hartu dezakegula, beraz, orduan eta ibilbide oparoagoa eskainiko diogula ikasle horri. Beraz, aurrezkuntzako detekzio guztietan begirada hau ere txertatzea, uste dut erronka polita dela. Eta nik uste dut beharrezkoa dela, batzuek esan duten moduan, badaud esperientzia batzuk, eta gero eta azkarragoak behintza dira gure ume guztian. Mikel, eskerrik asko, eta esandakoa, espero dut, bigarren edizio batean berri zelkar ikustea. Seguru bait, eskerrik asko. Eskerrak.